Bai, horri eskola. Ah, nik ere. Gu gara... Azken aia kintadak, ja dana erderaz egiten. Ah, bale. Ah, karo, a, C ereduan edo, B ereduan san. Ez da, ez. Ni B, ni erdera. Ah, bale, karo, bakarrik erderaz. Ah, bale, bale, bale. Gu euskera, como asignatura. Ah, bale. Lo más fácil era erderaz. Claro, erderaz egitea, niri hori pasatzen jat. Etxean ez dut itxen euskeraz, orduan nire lehen hizkuntza erdera da, eta beti kalian erdera itxen dut. Baina, hoen ja, saiatu bian naiz, dana euskeraz, adibidez, kafetegian, ba, kafia euskeraz eskatzen, eta... Baina, ni aldatu nahi, ja, beti eskatu poteuan eta dana euskeraz. Da gutxi, baina, bueno, intentando. Eta hori da, una, o sea, netako... Saia, ez? Saia izan da? Saia, ez. El no haber hecho en euskera es un handicap muy alto. Ya, claro. Da, eta gero hori, lo fácil, erderaz, eta jendiakin, ba, erderaz, erderaz, eta jendian irekin, ba, zu erderduna zara, eta erderaz. Claro, erderaz. Oin, a ver, ya aldatu dia horrek, gauza horrek eta... Ja, txip aldatu eta ja hemendik aurrera dan euskera zingut. Bai. Amaika egun horrek, eta amaika egun horrek aurretik, dan euskera. Txapa daukagunean, ze pentsatu duzu, ze aldatu da... Aldatuko dala? Ba, jende guztiak, Jakingo dau, ni adibidez belarri prez naiz. Eta ba, prez nagoela dana euskeraz egitea. Eta hau bizi, ba, jakingo dau nik belarri prez naizela eta pertsona guztiak ere. Orduan inguru guztiak, gure ingurua, ba, euskeraz ingo dugu. Bai. Eta guretako oso, oso ona. Bai, ona guretako eta... Bai, belarri prez garelako, baina Euskadi guztientako izango da ona. Azkenean euskera bultzauen bia da, danok euskera segitea. Zuta dibidez ondo sentitzen zara? Bai, lehenengo aldiz, ostras, un poco, zer hau, baina gero oso pozik. Eta, bueno, ikusi dut, bueno, jendea, aldatu da, o aldatu... Espero aldatzen dia hori, modua niretako... De euskera segitea. Euskera segitea, ozera, niretako komunikazioa, hori, komunikazio hori, ba... Euskeraz, ez. A ber, nik posin nao, amaika egun honek euskeraz itxea, bat ez be... Ez dut itxen, orokorrean ez dut itxen nire bizitzan asko, eta hemendik aurrera, ba, hau inez gero, gehiago ingot. Hau, adibidez, paso bat aurre da. Nire bizitzan, nire moduan. Euskaraldia, ba... Cambio, un cambio, ez? Cambio... Respecto a los erdedunas... Dale. Nire etorkizuna, hemendik aurrera, ba, egateratzia. Egon nintzen barnetegi batean eta bigarren nivela aproba nuen. Nire bebain nahi dut barnetegira joan. Ba, ni zorrotzen egon nintzen da oso ondo, jende oso jatorra. Eta nire etorkizuna, ba, euskeraz... Itxia beti. Bai, horrekin ja... Suficiente, bai. Baina, bueno, euskaltegia izan dago, A bi atera, B bat atera. Ah, bale. Nire objetiboa, bueno, ba, hor nago eta, bale, atera, baina nire objetiboa da kalian euskera zeitz. Ah, ba, nire egateratzea bat, ez beb, bia dutelako. Bueno, ya hasi dut. Bai, seguro.